Kaixo lagunak. Gaurko saioan ekonomia kontzeptuaren historiaz arituko gara. Delako kontzeptu horrek nahikoa buruhauste eman die gure zientzialariei. Nola definitu ekonomia? Zer da eta zer izan behar du? Saio honetan zehar ekonomia zer den azaltzen ahalegindu diren zientzialari ezagunenen teoriez eta euren inguruan sortu diren eskolez arituko gara. Denboraren tunelean sartu eta bidaia luze bat egingo dugu Grezia klasikoraino. Grekoak izan ziren ekonomia hitza erabiltzen lehenengoak familiako ondarearen administrazio zuzena adierazteko. Garai haietan ekonomiaren kontzeptua nekazaritzako jarduerekin loturik zegoen. Logika ekonomikoa eta idealismoa landu zituzten euren idazlanetan, bai Platonek bere Errepublika obran, bai Aristotelesek bere Politika obran. Idealismoak dio, gogoaz kanpo gauzek aparteko errealitaterik ez daukatela. Gauzei egiazkotasuna kontzientziak ematen diela.